osea, prozesioak, San Juan, Madalena eta... Hiru Maria, las tres Marias. Izetez, lehen gaztezina, tres Maria. Umiek. Da umiek, asko, zen ere mutileten, zeinik izen dizenien farizeo, txikizek hartzen zen, handizek, de farizeo handizek izeten zen, Jesu Kristo eretu mienak atautie. Barikugun ez egote zen San Juan, atautie eta Doloresie. De orduan lehengutan etxezan, izan ez egoten trafikotik, handi kaminotik, kurtzizun etxezan lehengoko paradie, eta gero kaminotik, prozesinoan guri bietik, zuen etzin ondotik, de horra. De hemen etxe Elise horrien, geratze ziren, gero Dolorese irizi, kantaten jakon hori zlantan. Estaba Mater. Amadeo kantaten mana. Estaba Mater dolorosa. Amadeoko posbateoko itxeman, Amadeo ni arena deko zartun de kantaten mana. Oin badaz bozona bai arena, eta boz potentie, kantamireku izan. De arek, nik arena zartun, barruaz sartzen jozten arena. Nortze kantaten minda, ja, erretiratezen barru, eta ja, jentie sartze zana, ja, erazten bien, eraztitze danak horrek urruko gunerako, danak garbi mitzizen.